Kasu honetan, gertatuko dudan audioa, 3 diapositibei dagokie. Hau da, lehenengoan hasiko da entzuten eta 3 igaro ondoren bukatuko da. Horretarako, 3 gauza egin behar ditut. Bat, soinua txertatu. Bi, diapositiba kopurua zein den zehaztu. Eta 3, diapositiba bakoitzak zenbat iraungo duen ipini. Beraz, lehenengoa, txertatu, zer, audio, zein, 3 diapositibei dagokiena. Ados. Vale? Nik nahi dut automatikoki PowerPointa exekutatzean entzuten hastea. Hau da, ez dut klik egin nahi, baizik eta automatikoki hastea. Horretarako, erreproduzitu eta automatikoki aukeratu. Vale. Bigarren pausua izango da zenbat diapositiba dauden zehaztea. Horretarako, eskuineko botoiari eman, efektuen aukerak aukeratu. Eta esan barko diot, noiz nahi dut gelditzea erreprodukzioa? Diapositiba guztiak, ikusi ondoren nire kasuan, 3. Ados. Eta 3. pausua izango da sinkronizatzea irudia eta entzuten dana. Nik lehen kalkuluak egin ditut eta badakit zenbat iraun behar duen diapositiba bakoitzak. Beraz, lehenengo diapositibak zenbat nahi dut irautea? Trantsiziora noa. Eta esaten dit, urrengo diapositiba noiz nahi dezu ikusi? Bueno, edo zenbat nahi dezu irautea diapositiba honek? Bueno, nire kasuan, 2 segundu. Bigarrenean ere, zehaztu behar dut, zenbat denbora. Nire kasuan, 3 segundu. Eta bukatzeko, 3. gauza bera. Lehenengo diapositiba aukeratu, eta ondoren hemen denbora zehaztu. Bale? Bueno, ikusiko dugu, ea badabilen. Hori